Don Michelena Institutotik, Amparo Montero ezkidetza arduraduna eta Marisa Biteri zuzendaria datoz. Kaixo, ongi etorri. Durangoko Kurutziaga ikastolatik, Erika Lagoma Pombar, DBH-ko elkarbizitza arduraduna eta Itziber Zeharreta Garai LH-ko irakaslea eta eskidetzako arduradun ohia datoz. Ongi etorriak. Eskerrik asko zuei ere gure artean izateagatik. Eta Bilboko Gabriel Aresti Institutotik, bideo bat ikusiko dugu, zeurek ere eskidetzan lan asko egiten dute, eta hemen daude Gabriel Aresti ikastetxeko ikasleak, bideoaren egileak, ez dira estenatokira igoko, baina horrentzat ere, txalo beroa. Tingani, beharko benite, Eta goazen ezagutzera, Koldo Michelena Gasteizko Institutuaren esperientzia, zuena da hitza. Mila esker. Bueno, eguerdi on guztioi. Gaur etorri gara Amparo Montero, ezkidetzako arduraduna, azken bost urteetako zuzendaria Koldo Michelena, eta ni Marisa Biteri, bai? Batzuei egual etorri zaizue burua Marisa izena aipatu dugu, bai? Edo Marianek aipatu du bere itzaldian ez dakizen bat aldiz. Bueno, pues ez ditugu banatuko sagarrik, ez? Gurea izango da gure ezkidetza proiektuaren inguruan, solas aldi txiki bat edo aurkezpen txiki bat egitea, bai? Bereziki Amparo komentatuko du horretaz, baina nik ikastetxearen inguruko hainbat zertzeladak emango ditu, bale? Gure ikastetxea Gasteizko Zarama auzoan kokaturi dago. 650 inguruko ikasle, iaia 100 irakasle, familiak, beste motako langileak. Orduan, bueno, tamaina importanteko izango nuke. Bai, bi eraikuntzetan gaude banatuta. 480 ikasle inguru daude DBH-en eta gainontzekoa batxiergoan. Gertu gaude batetik bestera 10 minutu oinez, baina bueno, horrek suposatzen du, bueno, beste motako funtzionamendua, bai? 1988an sortu zen ikastetxea, Araban de eredu txezko lehenengo ikastetxea izan zen gurea. Euskal Saletasunak albideratu zuen gure zorrera eta Euskal Saletasunak jarraitzen du izaten gure hildo nagusi bat, bai? Sustatzen dugu euskararen erabilera, ezagutza, berarekiko maitasuna eta egia esan da eguneroko erronka potente bat dela. Era berean, beste hildo nagusiak dira, komunitate osoaren ezaerak, pentsaerak, errespetatzea, baita ere bizikidetza positiboa baten alde lan egitea. Hasieratik, bale? Helburu horrekin jokatu dugu, bide horretatik abiatu gara. Egia esan da, lehen zeuden gure ikastetxean behintzat gatazkak sortzen ziren egoerak beste naturakoa ziren, gaur egun aurregin behar diogu beste egoerari, baina nik uste dute indar berdina jartzen ditugula horretan. Helburu horrekin badira hainbat urte martxan jarri genuela ezkidetza proiektua, bai? Eta sinisten dugu hasieran jartzen zen moduan, berdintasuna dela bidea eta horretan daukagula jarrita ere helmuga. Proiektu hori eta besteak, batzu dauzkagula beste ikastetxetan bezala imaginatzen dut, aurrera ateratzeko ezinbestekoa iruditzen zaigula Koldo Michelenan aritzen gareno, guztion parte hartzea, guztion konpromisoa, guztion implikazioa, bestela ikusiko genuke oso zaila eta ezinezkoa izango zela, orain ikusiko duzuen moduan nolako proiektu bat aurrera ateratzea. Maila desberdinetan, gure partaidetza, une eta gune desberdinetan, baina uste dut denok daukagula argi bide hori markatuta daukagula. Listo. Vale. Bueno, Marisa komentatu duen bezala, gure ezkidetza proiektu txertatzen da ikastetzeko ardatz bezala. Duela iaia 20 urtea ziginen hildo honetatik lanean, eta ezkidetza hasi ginenean ikastetzearen hezkuntza proiektua
diseinatzen, oso argi geneukan, hiru zutabe sostenitu behar zutela proiektu osoa eta dinamika osoa, eguneroko praktika. Bata zela, Marisak esan duen bezala, bizikidetza positiboa, edukamos en positibo, beti, eta horretarako oso importantea zela gure bizikidetza proiektu eta gure bizikidetza planak hildo horretatik abiatzea. Beste zutabe, bueno, noski, gure identitatea nortasuna, euskaltasuna hori argi geneukan hasieratik. Eta Gasteizen gainera beharrezkoa da, egunero, eta jarraitzen dugu, gero, eta beharrezko ikusten. Eta hirugarrena, ordena ez du markatzen lehentasunak, baina hirugarrena dela partaidetza. Gure ikastetzea demokratikoa da, eta benetan sinesten dugu demokratikoa izan behar dela, eta ezitu behar ditugula ikasleak demokrazian. Eta horretarako ezinbestekoa dela partaidetza. Eta partaidetza da gauza oso zaila. Eguneroko bizitza jaten gaitu, inertzia jaten gaitu gainera. Gainera guk iragazleok, noski, izan behar gara eragilea alde horretan. Eta gu neurri batean edo beti gaude hor. Eta ikasleak pasatzen dira. Orduan, gauza batzuk, pentsatzen duz urte batean egitearekin nahiko dela, porque ja eginda daude, baina ez. Osea, ikasleak hor daude, familiak berriak dira, eta urtero berriztu behar dugu. Eta hori, benetan, esaten dizuet, batzutan neketsua bihurtzen da. Baina benetan, sinesten dugu partaidetza dela edozein proiektua, edozein lana, edozein zera egiteko, ezinbestekoa zutabea. Eta hortik abiatzen gara. Orduan, ezkidetza proiektua, beste moduan ezin zela garatu, partaidetzarekin. Eta partaidetza horretan badaude hiru foko, hiru lau foko. Bat, hiru barruan, ikastetxe barruan, eta bestea kanpoan, baina kanpoan dagoen hori sartu behar dugu barrura. Eta kanpoan daudena dira familiak. Lehen aipatu dut Marian, eta ni Marianekin ados nago horrekin, familian nahiko daukatenarekin. Egia da gainera, familiak ez dira dituak ezkidetzan. Familia gara eta listo. Baina gu gara dituak. Orduan guk ardura hori daukagu. Egitea ikastetzea modu batean, familiak, familiei eskaintzeko aukera parte hartzeko. Eta momentu honetan hori da gure erronka nagusia. Porque barrukoa garenok oso argi daukagu horretan gaudela. Eta nik uste gure ikastetxera etortzen den irakaslea, eta seguro hemendik ibiliko direla batzuk, gure ikastetxetik pasa direnak, badakite lehenengo, oza, ailegatu bezain pronto, irekita daukate ate hori, eta integratzeko, implikatzeko, eta parte hartzeko, lankidetza egiteko. Orduan, ezkidetza ditu hori, foko berbera. Edo zin plana, gure ikastetxean dauka hiru foko horiek. Hasi ginenean, lantzen ja modu sistematiko batean, sistematiko hitzan oso arriskitsua ikusten dut, baina bueno, modu sistematiko edo, hasi ginenean proiektu garatzen, jarri genuen fokoa ikasleengan. Ikasleak izan behar dira protagonistak. Ezkidetza, berdin da, diskurso politikamente korrekto badakitela. Bigarren hezkuntzako ikastetxe batean, ikasle guztiek badakite zer esan behar duten gurekin ondo gelditzeko. Orduan, ez dago arazorik. Teoria perfectamente ikasita daukate, baina praktikan egon behar dela. Orduan, ikasleak dira guretzat protagonistak. Ezkidetza bere, ezkidetza prozesuan protagonista bere, beraiek dira garatu behar dutena. Horretarako, bueno, gure ikastetzean batzordeak daude, batzorde guztietarako. Esaldi famatu hori nahi baduzu, si no quieres que algo funcione, haz un batzorde, una komisión, en nuestro centro kontratua da. Nahi dugun zerbait funtzionatzen badu hori dela, batzordean. Ordan baditugu berdintasun batzordeak. Duela mabosturtetik osatu genuen, bizikiretza batzordeak bezala, berdintasun batzordeak. Hor, ikasleak kurtsua zinera, orkesten zaie, aukera eta beraiek apuntatzen dira voluntarioki.
batzordeak, batzorden zereginak, bueno, pues, beraien da esaten dute zereginak, helburuak ditugu, helburu nagusia da berdintasun kultura garatzea ikastetzean eta bultzatzea, baina gero zeregin pilo badago. Data esanguratsuetan, kanpainak antolatzen ditugu, baina bueno, horrez gain, jarduerak jorratuz gain, ba guk elkartzen gara ikaslekin, guk diot irakasleok, hemen daude gure irakasleak, bai, egia da, tori, Marisa, zuzetxat. irakasleak hemen daude, batzuk implikatuta gaude, ba, ikasle hoiekin bildu behar garela, modu eta giro informal batean hitz egiteko. Hitz egiteko, entzuteko, laguntzeko, bere kezkak eta bere zalantzak argitzeko, eta ildorretatik biltzen gara maizero, eta bilerak horiek txertatuta daude ikastetzeko dinamikan. Egia da, askok egiten ditugu, oza, guk proposatzen diegu beti ikasle voluntarioiei, ustea egun, asteko egun arratsalde libre bat gurekin biltzeko. Ba, beti egiten dugu ordutegitik kanpo. Baina ikastetxea erreztu behar du ere, edozein momentutan bildu behar badugu goizean, ba goizean bilduko garela, eta hori bestea bezain importantea dela. Berdintasun batzordean ikasleak parte aktibo hartzen dute, antolatzen jarduerak, bere formazio, bere banakako formazio prozesuan protagonistak dira, eta bere zalantzak eta bere kezkak plazaratzen dizkigute. Eta ez da hori bakarri, proposamen pilo bat ematen digute, egunero, guk esaten dugu nahikoa hiperaktiboak direla. Egunero gaude ba modu manifestoak egiten, hitz egiten aber nola bideratu dezakegu gauzak, nola egin dezakegu, eta etengabe ari dira eskatzen guri, ari dira eskatzen ba berak formatu behar direla eta gu formazioa eta hori ere egiten dugu beraiekin, Gero, beste helburu oso importantea da, hau hemen manifestoan agertzen dena. Batzorde agertzen da, batzordekideak agertzen dira ikastetxean, basaren moduan. Beraiek eskaintzen dute bere burua beste ikaskidei, beste lagunei, berdintasun babesarea bezala. Eta gelaz joaten dira bere manifestua, bere laguntza eskatzen beste ikaskidei. Bueno, guzti hori, claro, urteak eta urtea daramatzagu ildorretatik, ba claro, orain gure ikastetxea, pues berdintasun batzordea dira, berdintasun batzordeak, o sea, ya da gauza instituzional bat. Eta ikasle guztiek eskola osoa ezagutzen ditu, badakit nor dauden, badakit ze dinamika daukaten, eta bueno, hortik abiatzen dira, errezten da lana, errezten da edozein egiten dugun edozein gauza. Eskatzen diogun irakaslei momentu ero parte hartzeko implikazio ez dago inolako arazorik. Danak badakite egitura, ikastetxeko egitura badela, azpiegitura badela. Beste, lehenengo plangintzan komentatu du, lehenengo diapositioan agertzen zen irakasleona. Beste partaidetza ezinbestekoa, beste partaidetza barrukoa dela irakasleona. Irakasleek klaustro osoa, saiatzen gara formazio ematen, ez urtero, baina behin, bi urtean behin, klaustro, bakizue publikan, klaustroak fungibleak dira ere bai. Orduan, etengabeko formazioa ezinbestekoa dela. Orduan, guk egiten dugu, etengabe, bi urtean behin, bai euskaraz, eta bai eskidetzaz, formazio ematen. Eta, bueno, pues badaukagu, beldur barikeko moduloak egin ditugu, parte hartu dugu hoietan, gero ekartzen dugu adituak, eta ematen dute formazioa, eta hor klaustroa parte hartzen du. Baina hori baino importanteagoa da gero,
zein dan gure jarrera, irakasleon jarrera, ba, implikazio zuzena. Implikazio zuzena batxordetan, beti daude irakasleak, edo zein irakasleen gana baldin banoa esatera mesedez lagundu, lagundu aurten bizikidetza edo eskidetza landu behar dut eta behar dut pertsona bat nirekin egoteko, beti dago jendea hori egiteko. Prez. Eta hori oso eskertzekoa da eta oso importantea da. Gero, zeharkako implikazioa nola pues, gaia garatzen bakoitzak bere ikasgaietan. Por supuesto, tutoretza programa goitik bera, gainera bea ugarte hortik dabil eta aspalditik egin genuen Nelirekin ere, mila esker Neli, egin genuen ja zure tutoretza programa eta proiektua eskidetza ardatz, zegoela, orduan tutoretza orduetan, baina hori baino importanteagoa gure ustetan edo eraginkorragoa dela irakasle bakoitzak bere lan aztertzea ikuspegi ezitzaile eta eskidetza ikuspegitik. Orduan hori egiten dugu, egiten dugu. Ez dakit materialak, nik ez naiz ausartu altzatzea eskua, Marianek eskatu duena, a ber, material, erabiltzen ditugu material mila, eta egunera, bako, ez dakit, seguro, vamos, eske guk ere, nola mugitzen garen, eta zer esaten dugu, naiz eta oso kontzientziatuta egon, beti egiten dugu zerbait hori ez dena, ez da, egokia ez dena. Baina, ni badakit, eta nik eskua sartuko nuke, momentu honetan, koldamitzelenan dauden irakasle guztiek saiatzen direla hori kontuan hartzen irakastean. Ez dakit materialan, eta materiala, erabiltzen badute material desegokia, aipatzea ere hori ez dela egokiena. Eta gero, gelatik kanpo ere, osea, implikazio, zeharkako implikazioa, ba, gelatik kanpo, burutzen diren jarduera guztietan, ba, parte hartzen, implikazio jardueretan. Gero, gelditzen zait, ba, hori gurasoen eta familien kontua. Familien kontua, bueno, hori esan dudan bezala, hori da gure erronka nagusia, orain da erronka nagusia, nola erakartzen ikastetxera. Ba, guk urtero eskaintzen ditugu hitzaldiak, tailerrak, hizkuntza sexistari buruz, indarkeria matxista, mikromatxismoak eta dana, eskaintzen dizkiegu. Egia da, oso, igual, ikastetxera hurbiltzen direnak, alako tailerretara, igual dira gutxien behar dutena, baina, bueno, eske, ez lo que hai. Horretan lan egiten dugu. Gu jarraitzen dugu hori eskaintzen. Eta jarraitzen dugu hildo hori jorratzen. Eta gero falta zait ere, aipamen, eske ez dakizen badenbora aukagun, orduan azkar noa, falta zait ere aipatzea irakasleak ez diren beste langileak. Guretza dira oso importantea. Langile horiek, atezaintzan daudenak, idazkaritzan daudenak, garbitzaileak, badira oso garrantzitsuak ezitzean. Hori forma parte dela tribu, esaldi hori famatua, ez da? Ume bat ezitzeko behar dugu tribua, ez da? Forman parte dela tribu, ikastetzeko pertsonak hor daude. Bizibilizatzen ditugu, adibidez gure jarduera, urteroko jarduera da, dala World Cafe bat. Mintxakafe deitzen dugu goia. World Cafe hori antolatzen dugu, eta hor, behin baino gehiagotan, joan dira, adibidez joan den urtean, garbitzailea joan ziren, mai batera beraiek bideratzeko elkarrizketa. Zergatik, ba, beraiek dira ikustezinak, emakumeek horiak bezala, ba, ikustezinak dira ikaslek ikusi behar dituzte. Askotan eramaten ditugu ikaslek horiek, langilek horiek ikasleen gana ikustarazteko, hemen dago Txaro, hemen dago Marta, hemen dago Leire, ba, gureak dira eta gurekin lan egiten dute. Eta hor daude eta zuek botatzen baduzu ezer bailurrera beraiek garbitzen dute, eta hemen daude. Orduan guretzat, claro, langile, kasu honetan gure ikastetxean, konkretuki, nik uste gehienetan, irakasleak ez diren beste langileak gehienak dira emakumeak.
eta emakumeak hor daude, guk ikusteko eta guk laguntzeko. Eta bueno, horiek dira gutxi gora bera, ez da igual komentatu, bai. Jakiteko apur bat batzordean zenbat ikasle eta hori, ba, zuek ere hartzeko neurria, ez? Parte hartze handia delako, nik uste dute bai batzorde batean edo bestean, zenbat daude gaur? Ba, bi batzorde ditugu, bi eraikuntza, Marisa gaipatu duen bezala, bi eraikuntza ditugunez, batzorde bat dago, eraikuntza batean dago batxilergoa, eta bestea debeatze, ba, bi batzorde ditugu. Bata batxilergoan, eta batxilergoan daude 30 ikasle, eta batzordean, berdintasun batzordean, eta debeatzen daude, aurten daude 38 edo iaia 40 ikasle. Hasi ginenean batzordeekin, hasi ginen oso gutxi, igual 15 bakarrik. Bueno, ari naiz esaten debeatzen, adibidez, debeatzen irugarren mailatik hasten gara batzordeen garapenak, Irugarren eta laugarren mailan eta batxilergoan ja lehenengo eta bigarren batxilergoan. Lehenengo eta bigarren mailako debiatzeko lehenengo eta bigarren mailako ikasleak ezitzen ditugu beste modu batean. Beraien gan heltzen dira batzordekideak. Adibidez, orain ari dira egiten beraiek batzordekideak konturatu dira ba lehenengo mailan askotan erabiltzen dute matxista hitza modu desegokian. Pues edozein molestia edo hori esaten dute, eres un machista. Mordoan esan dute beraiek, eske, claro, kentzen dioten garrantzia machista hitzari. Eta erabaki dute, ba, beraiek joango direla, esplikatzera, zer den machista, zer den feminista, zer da feminismoa, zer den machismoa. Horretarako prestatu zuten lehengo egunean galdetegi bat, pasadieten neskei eta mutilei, gela guztiak, 7 gela dago lehenengo debeatze, ba, gela guztietatik pasadiete galdetegi eta detektatu dute hirugeletan arazo hori dagoela. Orduan, joango dira, beraien gana, beraiek, esplikatzera. Orduan, parte hartzea da oso aktiboa, oso aktiboa eta oso implikatua. Ez dakit, ni esan didate oso labur, esplikatu behar nuela, bani oso labur. Bueno, eskerrik asko, Amparo eta Marisa. Koldo Mitxelena ikastetxean egiten duzuen lanarengatik. Bai? A ber, idatxitan neukan, gure, porque igual hobeto irakurtzea, idatxitan neukan, gure eskidetza proiektuan hildo eta helburua hasiera moduan edo sarrera moduan, zatitxo bat, parrafotxo bat irakurriko dizuen. Eskidetza planak kale egiteko arriskua du. Baldin eta ikastetxean ez badira egiturazko neurriak hartzen ikasleek eta irakasleek parte hartu dezaten planaren garapenean. Horretarako beharrezkoa da, batetik zuzendaritzak erreztea antolaketa partizipatibo bat, eta bestetik, eskidetzak lehentasunezko gai bilakatzea arlo guztietan. Hori da, nik uste, laburtzeko. Ba, mila esker.